Nik uste dut asko betu dala, ez? Nik dara matzat 11 urte atletin jolasten, eta nik asko igarri naban, ez? Aldaketa. Eibartarran taldean hasi nintzen, eta aldaketa nahikoa izan zen. Baina nik uste dut, bueno, gure ligan gero eta ez dakit, ekipoak ja lehen fizikoki nik uste dut gu ginela ba, ekipo oso gogorra, baina nik uste dut ontsia ja nabaritzen dela ekipo guztietan lana oso ondo egiten ari dela. Eta, bueno, nik uste dut asko aldatu dela. Guk ezagutzen gara, azkenean urte asko dara matzu elkarrekin, eta bai, ba, gorrek esaten duan bezala, erabiltzen dugu zelaian, ez? Azkenean, kanpoko jendia ez dakiena ba, euskaraz hitz egiten, ere azkenean, ba, hitz, ez dakit, ba, praktikoak ere azkenean, ba, jakiten dau, eta nik uste dut asko laguntzen dauela, ez, zelaian. Ba, ez dakit, ez, edo gora, edo sartu, edo, ez dakit. Eta nik uste dut importantia dela, eta azkenean, ez dakiena jendia ba, jartzen dauela ikasteko. Zak, estrategia bera da orduan euskararen erabilera, ez da? Bai, baina, bueno, beti beste ekipotan ere euskaldunak egonda, ba, bai, baina, bueno, erabiltzen dugu. Horrek esan nahi du orduan, hemengo maila ona dala orduan, ez? Bai, ona. Zuk azkenean jolasten dozu eta esea konturatzen, baina nik egoratzen dut nire aita esaten ziala, me la van a matar. Azkenean ni 14 urtekan hasi nintzen, eta zuk esaten duzun bezala, ba, jolazten aban, ba, hori, 30 urte edo gehiago. Eta bai, aldaketa nabarmena izan da. Ni be bai, bueno, Ibartarra, lehen esan duan bezala, Ibartarrak taldean hasi nintzen, eta bueno, lehen Ipuruan entratzen genuan, baina bueno, astelenean, polirikoldegian, juten gean, Ermura, korrikan, ez genek egon zelaia. Gero, azta azkenetan, enelan eso, Ipurua, oza, grabilla, txarto. Eta gero ostiraletan plantxi da juten ginen. Gero unbe egin zuten, eta bueno, eta nik bazkide egin behar nintzen, oza, nik bebai ordaindu dut jolasteko. Baina, bueno, gero sentitzen ez privilegia da bat, ez? Azkenian, atetien proiektuan jolastu du hasieratik, eta bueno, azkenian, ba, hor dakagun zelaiak, dakagun medikuak, ba, nik uste dut ez dauela inun bez. Zik, nik uste dute azkenian ba, bueno, gauza aldatzen junda, baina bueno, Eibartarran jolasten adian neskak, nik uste dute ondiok ordaindu beharko dutela jolasteko.